Datorkitela da, nire partetik inozentzia pixka bat, ni azpeiti egon itzaldi bat ematen, da itzaldia bukatu eta gero antolazaila izan ziaten herriko plazan bat zebiltzela bizpailu lau nola otxalia zen orduan ba, lepoak altzata eta gero telia estiloko hauekin nola, zoze hartu genuen, da kotxe hartu nuenean azpeitietik Tolosara joateko bere ala jarri zitzaidan auto bat aurrean zazdatatzen, torun eraman eramanin induten, etxeraino, etxeko atari naino, ez Tolosaraino, etxeko atari naino, nik orduan baneukan eskuko telefonoa, eta ez zitzaidan okurritu inori. Deitza baino ez beldurrakati, baiz eta ez zitzaidalako iruditzen inori torreko zen atxilotzea, ez? Ez nion inori deitu, eta gero txeri txerin zean ez dara. Ez nion inori deitu. Osa, bueno, urregunean deituko diote abogatuari, eta itzen goen dara ingurukokin, haber, nik ulertu nuen, nahi zitzaizki dalsaten, vigilatuta zaude, zelatatuta zaude, baina ez gehiago, ez? Beraz, alde batetik, datorkitea, inozentzia hori. Txipe bikoiz batez, nire txeko atea jozuten kolpe baten, irikin inatea, jarri ziaten pistola bat buruaren pare metro erdiko aldearekin, da ikusi nuen gauza serio zela ja. Eta momentu horretan bertan, bueno, lehizi polizia guarzila sartu zion, ikusitako netxean ez zeola beste nior, eta libre zeola ura, segura zela, ilo zere epaiteiko idazkaria eta irakurritzu nautua. Eta autorretan agintzen zuen egunkari iztez. Eta nuntxe pentsatu nuen, ba, jende askoren ametsa, langile askoren lanpostuak, baina baita ere eguneroko lana, ez da bakarri lana, da lana zaiten duzu lan hori, ba, komuniko zuloti bera bota zutela ez. Hori, egun hortan hori. Zen ibarekien, derok barekien, lauretan bezortzian egin itxita gero atxilo zituztenean, ez zituztela torturatu. Eta nuen pentsatu nuen, bueno, Madrid era mago nauten, ni pasa ditu bost ordu etxean, bost orduen eta gero Madrid ez. Zer, bueno, gutxienez ez daute ukituko, ze egineko ez dituzten ukitu. Baina ez zen alesa. Ze akusazio ziren talde armatu bateko kide edo talde terrorista bateko kide izatea, laguntzaile izatea, kide izatea eta kasu batzuetan gainera kide izatea gainera zuzendaritza ardurarekin. Eta orduan eman ziguten hori izan zen erakunde armatuetako kidei edo mafiatako kide ematen zen tratatzen doa. Inkomunikazioa boste unetan. Eta iritsi eta bere ala esatziaten guardazilek hau boste uneko bidei bada. Eta aurreneko egunean tratua gorra da, bigarren gorra da, hirugarren gorra da, laugarren bosgarren gorra da. Eta maila bukarako denak kantatzen dute. Beraz, zenbat eta lehenago esan guk nahi duguna, edo bilatzen duen informazioa, behar duen da hobeto zuretzat eta guretzat. Hori izan zen, aurkezpen eskutitza. Usten ziaten, lau ziegan, lau bost ordutik behin eseritzen. Eta galdeketak ziren hasieran, ba, biluzik, pixkatola humiliazio moko batzuk ez. Arikta fisiko asko inbeharra, etengabe erori arte. Haien kaskerean, haien estrategia da, zu sinistea zu zarela, zu zeu zarela trapuzar bat. Eta alako baten hartu duzula erakia ez resistitzeko, eta haien esanetara jaruteko. Zenik, insistitu iten nuen. Ez deklaratzeko eskubi daukat. Bueno, hori guztia, jarreta alako mendiko gorron buko bat ola jarreta, eta haiek atzean, noski, zutik, batzutan biluzik, bestatzen da ere biluzik, hola zen. Eta nik, zaten, daukat eskubidea ez deklaratzeko herritarra izalako. Eta herritar orok dauka eskubidea ez deklaratzeko. Gainera nik kazetaria naiz. Eta kazetaria izalako, legearen abera, daukat eskubidea, eta zuzumena erabera, daukat eskubidea, ez ezer esateko nire lanbideari buruz, egiten duan lanari buruz, daukatalako bermatuta nire sekreto eskubidea edo zure iturriek nortzu diren, zer esaten dizuten, bueno, gure lanbidearekin zer ikusia daukan, esklusibotasun hori ez. Lanbide gutxi daukate hori, gurea da horietako bat. Hemen eta mundu erdian. Beraz nik insistitu iten nuen, eta nuntzen bat eta insistitu, trato gorra gozen, irainak ziren, ordu narik eta gorra gozen, gero gainera nion da nintzen lehenago deklaratzen garzonekin eta erindako elkarzearen gatik. Eta garzonek nahi iten zizkian kalderak, nik ordu natxilutu gabe, abogatuari joan da. Eta orduan garzonei esaten nion bere galdera horiek urratu egiten zutela nire eskubidea, kazetari moduan dagoen eskubidea ez erantzuteko, eta orduan saiatzen zen galdezka beste modu batea, esaten zion, senyoria, ari zara berriro
urratzen ere eskubidea, beraz ez dute erantzuko, eta lako baten, esan zuen, kitxo. Egon nintzen bi aldiz deklaratzen, eta bitan, sinatu zuen auto bat esan ez, eta erindako elkarrizketak zirela interes publikokoak, egunero mediotan dagoen erakunde terrorista bat egindakoak, eta esan zuen gauza bat oso politia dena kazeteritza eta zuzenbidearen arteko eztabaidatan, eta da, elkarrizketa batean, bakarrik egiten du delitua, elkarrizketatuak. Sekulan ez elkarrizketatzaileak, eta hori jarri zuen berak, hor. Eta hori zen nohar bat jarri zuena berak fiskalari, Fuengariño fiskala izelako insistitzen, ni nire kontra irekitzeko auzi bat. Eta orduan, izan zuenean, eta elkarrizketa honetan, delitua egiten duen bakarra, elkarrizketatua da, eta ez elkarrizketatzailea, etzen niri bidelitu gabezioa da, eta auzitegi nazionaleko Fuengariño fiskal buruari, bi aldiz, behartu zuelako garzon nerekin utzi bat irekitzea. Bueno, nun, guarazilea bat egiten, nik garzoni ez nola inongo informaziorik eman, etarekin dako elkazen inguruan. Tardun hasi zen esaten nahi gazteleraz. Eta orain kontatuko diguzu guri, beste mariko jorrei kontatu ez dizuena. Hasi zen orduan, hartzen zen orduan garzonen kontra. Zigulako gizaten. Zeni atxilotu eta nire indako galterak, akusazio orokorra zen, egunkaria sortu zenean daurren urtetan, 1980-an, egontzela etaren finanziazio bat, eta etaren zuzenderitza editorial bat, esan ez informatu behar zen, da zer ez da nola. Ez? Bizkat etaren ideologia zabaltzea. Baina hor duen ez hemen, bizartu zen 1983-an. Beraz, etak hasieran eduki etzun, sekulan entzulako eduki. Baina eduki zezaken eskuartze hori, ez da nire garaikoa. Toruko arazileak niri ez daukaten zer galdeturik 1983-tik aurrera. Orduan, baliatu zuten ea altxiloketa, garzonei esan ez nizkionak, beraiei esan arazen. Eta niri galdeketen 1989-a, eta niri galdeketen 1989-a izan zen, etari indako elkazen inguruan, 1989-an, 2000-an eta 2001-an. Eta, bueno, nik ez du sekulan elkarrizketa horien inguruan hitz egin ez publikoan eta ez pribatuan. Den inguruko gezakite ezer. Elkarrizketa horien inguruan. Ze kasetaritze baten sinesgarritasuna beti dago isilik edoteko daukazun gaitasunaren mende. Gai batzuen inguruan isilik daukazun, isilik edoteko daukazun gaitasunaren mende. Orduan, bizion, inori sekulan ezer esan. Kasetaritze horien inguruan. Baina esan ezake, horre beste pasatak ero, eta kerartzen dula bere neurriak zuk ezakiteko elkarrizketa nun iten den. Kotxe baten sartzen zehala, eta azten zehala gueltaka, eta, bueno, beste detailetan sartu gabe. Eta oso zaila da, zuk asko dakizula uste dute Guardia Zibilei sinistaraztea ez dakizula ia zer. Zeizuk zer dakizunean, euki ezakizu erresistentzi jarrera bat esateko. Bueno, ba, erresistituko naiz. Eta orduan, ez dut esango dakidena. Badakit, naukazula hemen hori esan arazeko, baino, aldeaten gehiena irengo dut esan gabe. Baina nola konbentzitu zu torturatzen ari diren guarazileak zuk ez dakizula haiek dakizula uste dutena. Zaterako, elkarrizketak nuna inziren. Kotxe baten, bueltaka, biru ordu, ez duz ikusten, ze etak jartzen dizkizu anteajo batzuk tintatu daudenak, beltze tintatu daudenak, eta bada eski klase bat trabesia egiten dena, eta goi menditan dabiltzenak, eta anteajok eta gero menizatu dut askotan, oial moko batzuk, oial beltz moko batzuk, esartzeko eguzkia tartean, kristala eta begin artean. Bueno, estilo hortako batzuk, beraz ez zuzik ustean zaurra eta zalbota. Eta gero hartzitu bere neurriak, bere segurtasun neurriak. Baiek igual pensatuko zuten, gu ginelako ba, eta kizitu neurriak hartzen ez, eta joaten ginelako kale jira alai baten, elkartza egitera. Ez zen horrela. Eta, bueno, ba, hola honetzen hiru egun torturapean, loin gabe, esan duan bezala, ariketa fisiko asko. Gero nire sexu opzioarekin jakin zuten etxean, etxeko miak eta itere zela jakin zuten, somatu zuten, ni izan niteke homosexuala. Topatu zutelako iparraldeko jatetxe eta kluben olako promozio papertxo batez. Hau ez dut uste nioz kontatu denik. Esan zuen operatiboko buruak altu. Ah, karzeleraz. Ipurdiak ustatzen zaizkizu. Olako espresio batean hori zuen. Eta horren, baliatu zuten hori, segurazki aurretik ez egitena, baliatu zuten hori nion bilatzeko. Dugu jarri nuten biluzik,
postura sexual konkretu batean, 30 segunduz. Esan ez, zure launekinen gara, badakigu sexu egiteko orduan zein den gehiago zen zaizun postura, eta jarri zaitez horrela. Zuk humilazio momentu horretan pentsa ezakizu, animale hauek kapaza direla joateko zure launen etxera. Bueno, dizi, jakin behar dut zeintzuk diren zure launak, zeintzuk diren gaueko launak, bueno. Baina, zuzaude apuro horretan, eta zaila da indarrari eustea beti, ez? Egotea ondo, konsiente, zer nola ebitatu, nola saiestu haien presioak, hori oso zaila da, ez hau entrenatuta, ez zara inoen egon, ez? Eta hobetu batean, pentsatzen zu, bueno, hauek kapaza dira joateko nire launen etxera, eta nire launei galdetzeko hau, ez? Bara, gero itzultzen zarenean ziegara, hasten zara pixka pentsatzen eta kontuatzen zara, hori ezinezkoa du. Gero beste behin jarri ziaten burni bat ezkerreko, buruko ezkerreko parte ukitzen klik intzuena, eta handi bi segundotara ukitu arazi ziaten eskuekin pistola bat. Ez zen revolver bat, zen pistola. Bueno, ez bai, ez da izan behar arma aditu bat, begiak itxita euskazula ere edo beste gorra dakazula ere ukitzeko eta jarriteko hori pistola bat dela. Izaliteke benetakoa, guzorretakoa pistola bat dela. Baina bi segundo lehenago intzun klik bat, adierazten, esan dut bezala, aurrekoan zarra, barkatuko gorra, bigarra gorragoa, hiru gorra gorragoa, eta hor tartean sartzen da klip bat pistolatekin, ez? Eta azkena izan zen, bolsa deitzen den tortura hori, berez ez da bolsa bat, nire kasua mitzat, ez da denda baten erositako plastikozko bolsa bat etxera emateko, baizik, eta da plastiko bat bihurtzen dena, zure bigarren azal bat pega-pega inda. Duen da maskara bat bezala, eh? Eta orduan oso zondo itxasten da, oso moldagarria delako. Zer, balitz erosketako pulsat bat dukazu eta gintzen bat minututako harren oso pulsaren barruan, ez? Ez hor sensazioa da, bigarren azal bat, daukazu, maskara bat, eta azten zarenean joiuka, plastiko berak izten dizkizu zurreko zulak eta hoa. Eta orduan, itxomen sensazioa bere alakoa. Eta hori ziaten, bi aldiz, hirugarren unean. Kusi zuten arte, honek zaki. Ez, ja, eta git, konbentzitu zion, aspertu zion, nekatu zion, baina honek zaki. Interistak non ziren eta honek zako informazio horik etaren azpiegitura eri buruz, ikertzen segitzeko. Tarte horretan, nik jasotzen nuen forensearen bisita. Forense behartuta dagunero, gu. Eta... bigarren egunean, larun bat goizean, nik aldiro esaten egun forensiari, hauzi medikoari zeiten ziaten, ez? Eta forensian eukan zu bezala, aurrez aurre eta zukan mai bat. Eta ondoan zeukan zutabe berde bat, metalezkoa, ematen zuna, gela hori zela, edifizio hori erantzitako gelan bat, zebestela zutabe bat burnizkoa hor iskin baten, tun asko pegatzen, ez? Baten zuen erantzitako apartantua zela horrez. Eta zan nion, ja aurreko unetan abisatuta zeiten aizeaten, da hori zan nion forensari. Zaiuzu epailari mendik atatzeko. Ni pertsona hola deklaratzeko, zein nintzakoan delitoik, ni pertsona. Ikusten nuen gainera, interrogatorioak eta tortura zela, ez eta nire esku hartzeatik, ez eta etan indako elkartzeakatik, ez? Bueno, hori epazuk eta ja garzonen bi auto, eneralde, beraz. Zan nion, atera mendik, sozio epailari ni presto dola deklaratzeko, deklaratu behar dudana, erantzuteko. Eta esan nion, seinalatuz zutabe berdea, metalikoa. Eta ez pa nauzu emendik atatzen bihar goizarako, nire bura usiko dut, zure aurrean zutabe horren kontra. Horla esan nion, ez zinulako gehiago kontatu. Forensia da zuk, bermeekin, ez, berme judizialekin, edo, zegeit, estatu seri batekin, une hortan gelditzen zaizun lotura bakarra. Hori da, ari bakarra. Beste azien animali batzuk, ez? Eta orduan, zu baukazu konfiantza pixka bat, forense horrek jarriko duela orden pixka bat, ez? Esaten duzunean, zure aurrean hausiko dut nire burua zuta berron kontra. Bueno, eraman induten... ziegatik forense... Zari, ziegatik atatzen induten galdeketa gelara, lurra zaukana metalikoa onjutsik jartzen indutenean, biluzik eta flexioak egiten duenean, ukitzen nuelako metala, etzen egurra edo baldosa edo zen metala.
Eta gero ateratzen duten forensiaren gelara. Eta beti ateratzen duten jarreta mendiko hau, eta nik orduan eraman abrigo bat gainean. Eta ibilbidea joateko galdeketa gelara, eta joateko forensiaren gana beti desberdina zen, mareatu iten duen dute, pixkat, etak bere garaian iten zuen elkarrizketakin, nun baiten hor bueltak gabili, bat zora, ez memorizatzeko, inoiz, balego, gelara. Bueno, handik oso gutxira, etorrezita izketen oso gogor, sartu zire indarrez, gainera, nahita ateak dira metalikok eta dira pelikulatan bezala. Osa, beldurra sartzeko, daukate oso zarata metaliko ite dute, krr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 
logela baten krakra esatuzu, leizten egan atroko dira, tala da, hori dena, baten du, daukatela ondo preparatuta ez. Ziega iritzeko orduan, pestilua handi batek, handia izango zen, zarta handia eta atatzen zu. Eta hori zaizkiten, forensak inoen da gero, eta hori izan da gero, forensari neuro eusiko nula. Oso bialento, jarren duten ziegaren atean lurren kontra, eta esan zeaten, gazteleraz. Berriro esaten badiozu, hola, gaina. Berriro esaten duzu forensari putakumea. Zer esaten da, zer egiten egin zurekin, bi tiro joko izkizu. Berriro esaten badiozu, ja, modu bat. Eta modu erdaz zaztea pensatzen, hori intzutakoan, forense daula haiekin batera. Osa, batzuk egiten dute animali papera eta beste egiten du medikoaren papera, ez? Baina, azten zara sinisten, o pensatzen, alperri da hori forensari zer esaten. Zenbat eta gehiago kontaktu forensari, galteketak gorrago hori badira, ba igual izote zer esan gurrengoan, ez? Eta alaxe gertatu zen, urrengo igande goizean, ni tortura gogorrenak izan ditun, justo Donostian manifestazio handi urbein zen momentuan. Ez egin tokatzen zelako, edo horren ondorioz, baina gogorrenak urduin izan ditun, plastikoaren. Eta horren urrengo goizean, eraman nintutenan berriro abrigoa gainean da bueltaka forensaren gana, aldu zen forensan zemo zaude, eta zan nion, oso ondo nau, oso ondo tratzatzen ari dira, eta oso ondo nau. Nahi zo auskultatzea, eta hori zo ez, oso ondo nau. Eta gozo etzaren berri. Gozaren emendi. Eta, joan nintzen ja, berri raman duten ere ziegara, sinistuta, neolako orduan ja, forense etzelanik askatasunarekin, edo bermeekin, edo justizi, justo batekin neukan lotura bakarra, ari bakarra, baizik eta bat gehiago bakoitza bere paperiten, antzerki makabro hartan ez. Eta, lehen aipatu dizut, haiek bilatzen dutela zu sinistea zelera trapuzer bat. Galdaketen momentu batean, nola zen, nik ez duen sekularen ikusi, baina somatzen dut zela mendiko gorroetako bat, hola, luze txamarra. Momentu batean, hemendik, sudurra eta beste horren artean, lurra ikusten nuen. Eta interrogatzaile baten zapatak ikusten dut. Biaukera nukan, ezer ez esan, eta gorde informazio hori edo esan. Eta esan nien. Esan nien, hain ez ikusten zure zapatak. Zer modu bat esateko, ez dakit, galdetzen izatera, ez dakit, eta gainera, ez zaituzte salatuko zapaten gatik, gero salatu ditun, ez zaituz zapatuko zapaten gatik. Eta modu bat esateko, ja, gelditu ja, ez, gelditu ja. Perek izan zen. Bueno, hiru egun loin gabe, galdeketatan, jokatzen dute asko loiteko gogoarekin. Zezuk hiru egunetan ez duzu lorik egiten. Eta ez ara inoiz, ezin duzu imaginatu zenbat estimatzen den loitea, namazkizurean, hiru egun, interrogatuta, galdekatuta, torturatuta, eta ez dakizunean ebasiorako minutu bat ere. Zeloa, uno egiten ebasioa da. Bueno, gero tokatu zela bosgarren unean deklaratzea ofizioko abogatuarekin. Izin duzu deklaratu konfiantzakoarekin, ofizioko abogatuarekin. Da, zozketaz tokatzen dena egun hortan. Halako baten, oinutz batzuk entzun ditu natzetik, zapata batzuk, klin, nire atzean eseri zien. Eta galdetu zioten bi guardzile horiek etzeko hori, gazteleraz. Zuzara Madrideko abogatuen kolegio ilustreko kidea, bai, zantzun, gizonezko batek erantzutzen, nik ikusi ez duna, bai. Eta, guazil bat altxa zen, esartu zen, eta gero berri bueltatu zen, bere abogatu karretarekin. Eta niri erakutsi ziaten abogatu karreta, baina argazkiaren partea, estalita, tapatuta, ez ikustu bere arpegia.
Nire kasuan nahi zuten baliatu nire ni atxilotu, galdetzeko lehen garzoni eman ez nion eta nik ez dekien informazioetik. Bueno, orduan, deklarazio hori genuen, eta gero ala, eraman ninduten, Auzitegi Nazionalean. Auzitegi Nazionalean deklaratu nuen, epailen aurrean, idazkaria, fiskala, emakumezkoa, eta emakumezkoa abogatu bat. Uare ofiziokoa baino ikusi nuen. Del Olmo zen epailea. Eta Del Olmo galdetu zian, aurreko galdera, zan zian. Ba, nire hor duen, zikin, dutxatu gai, garbitu gabe, izerditan, erdi, nehar, no. Eta galdetu zian, zer da eta, eta mendik jauna. Eta nire bakarri falta zitzaidan, bostun inkomunitua egun da gero, egunkaria itxita gero, gauzo guzio egun ondoren. Hiru egun torturatuta egun da gero, Auzitegi Nazionaleko alegia, etarekin adituak diren epailetako batek galdetzean eri, zer da eta. Hoxe da bakarri behar nuna lertzeko. Eta hori esan nion epailari, zuk ez nauzu atxilotu. Ez dituzu da beretamar langilek alean utzi. Ez duzu euskarazko egunkari bat itxi. Ez nauzu euki hauen eskutan bosteunetan, esan nion, gero esango izut gainera zein diaten, ikusi nolako grabatzen ari zela gari bateko loritoetako baten, magnetofoi baten. Galdetzeko eta zer den, etakoak egunero ikertzen, eta epaitzen eta kondenatzen ari den epaitzen. Jarri nintzen, zutan. Bueno, zutan beti ere, olako leku baten, zutan jarri zaitezke neurri hartan, ez? Baina, jasartu nintzen. Eta pixkat, da kontatu zen, asaldatu nintzela, ez? Ordurako epaila lehetuta zaukan, nire dekazio polizia bat. Oso motza zena, ez? Ba, inzizialako galderak, oso oinarrizkoak, inungo delitoa adierazen zutenak, eta nola esan nio lehen hautik, zeintziaten beste hauek, esango nio la zeintziaten, ikusi nuen garatzen aizela eta kontatu nuen. Bueno, bukatu nuen nire torturen adierazpena, kontakizuna, eta epaileak galdetu zion fiskaltzari, haber ze proposatzen zuen nirekin itea. Horakotaritzatean, libre utzi kartzela zuen, eta esan zuen. Kartzelara, baina, 30 urteko bermea ordaindu ezkero, ba, libratu kartzela. 5 milioiko bermea, esto eurotan, esan nuen, 30 mila. Matematikoa baniz bezala, esan nio. Daukak izoko gano, eukan etik atatzeko. Ofizioko abogatuak proposatzen zuen libre utzea erabat, inongo bermeni gabe. Epaileak ez du momentu hortan ezer adierazten, iten duena da, ikusiko dugu. Turun, eraman induten, Auzitegi Nazionaleko zelda batera. Ziega batera. Auzitegiko ziegak ez dute balio loiteko. Tan bakarrik utzi induten. Talako baten, epaileak izan zuen. Bueno, ondo. Kartzelara joango zara, baina zure familiak garaiz jartzen modu dirua, ba, ez duzu gaua pasako kartzelan, bestela gaua pasako zu kartzelan, gertatu zen hori Fermin Lazkalokin gau bat, ba, familia etzalako iritsiz. Gure aurreko bostu unu egiten, gure familiak izatezun abogatuarekin, abogatua esan zuen, bueno, bilazazu ezun konfiantzako banku baten, ba, diru disponibilitatea, ze batzutan izaten da, minututoko kontu. Sartu ziren Auzitegi Nazionalean, eta lortu zuten Banestoko bulego sartzea, ordubiak 2 minutu gutxiago. Pasa zuten diru makinatik, eta bilete bat falsoa zen. Jo, makinak zentzu falsoa zela. Eta gure nahi mielek, gure nahi miel tratantea da, eta nun tratantek iltzeitu ebeti diru, gola, diru asko kas zen, hartu zuen bilete eta txegotazun biletea. Eta, bueno, ala ere eraman induten sotora, orduntxe ikusi nituen txema eta zera, Torrealdai eta beste guztik. Eraman induten zera, sotora, eraman gintuzten sotora. Zeldadun edo ziegadun, autuz, kamio moko baten. Eta nizunean aukera egoteko Iñaki Uria eta Oleaga jarri zituzten aparte. Kristal batetik barrena ikusten genituen urrutik, kristal batzuetatik barrena, batzuetan barrena. Eta geunden, Juan Mari eta beste. Xabel Alegria eta Txemata. Haiek bazekiten epaileak izan da kartzela joango zela. Haiek zen emango aukerarik diroa jartzeko. Haiek karrera zigoaz. Kartzela zigoazen, seguro. Batzuk ez, baino haie bai. Eta orduan esan nien, bueno, baxa idazue, zein duzuten, nik atera eta salatuko dut nerea eta bestena. Torun kontatu zioten, da, utxo. Bueno, gaueko batzitan, Julito Ibarrak aurkezten zuen Teleberri. Julito Ibarra eta Bioko sola handia ginen, oso handia. Asko bilitakoan.
Eta ordan Jolite Barrak esan omentzun, bueno, espero dugu martxe bat amendia ateatzea gaur behatzik tapiko bitarten, gure programa biten narik ere bitarten. Ala balin bada, eta ebek bidalizun unitate muikor bat Sotol Realera, auzitegi nazionaletik 50 kilometroa euria izun, Sogualdi txarra. Eta, bueno, izan nuen zuertea, eta ebek ere bai, eta izan zen, eta beren sendotasuna. Bueno, Marcelo atea zen pronto, pum, zuzera konektatuko berarekin. Eta ni garbi nukan egun horietan, ni kontatuko nula. Osa, ni izan nintzen, besten tortura salatu zitun, edo beste torturen berri eman zuen unkari bateko zuzendaria. Beraz, ni ezin nintzen, nik ezekin gure lankidek egunero sortu zutenik. Nik ezekin, ez, abai, epaileak galdetu zian. Gaztelera, zer da, ni neon japaileak ginezen nun, behak inoala zaukan zer galdeturik, galdetu zian zer daneta, eta galdetu zian zer zen egunero. Ba, nik ezekin egunero hori, berak galtzean egunero hori, egunkari nazional bat, konbateko egunkari bat zenik. Eusten egunkaria, segiten zula egunero izaten, Tolosaldeko egunkari bat, itzaitzen zuna Tolosaldeko kontukin. Atean itzen, zeuden guatzen nahiz egunkariko lankideak, guatzen nahiz oso ondo zeola Manuel Murua, eta ba, nesen idai zeuden, Imanuel Murua, gero zeon Ferran, Kataluniako abuiko kazetari bat, zeon Efe, eta telebista. Eta horren, ba, sartu nintzen zuzuerean, telebistan kontatzen erdi zikin oraindik, ez. Bueno, horrek eman zion gure salakidari sekulako oihartzuna, eta gero lankidek, ja, autobusen sartu, bueno, adierazpen batzuk inda gero, lankidek eakutsi zaten zein zen epaileak galdetu zian egunero berritu ura, ez, dedikatuta zena amase horri aldekin, zehara, hortara. Eta gero, ba, zitzen, ja, salaketa noria bat bukatu etzen urte askotan, eta hori. Hoize, gutxe horabela.